Egunon arrautzaleok, gaurko honetan Zierbenan gara, Petronor banderaren eguna da, eta emakumeentan Edidor bandera izango dugu jokoan gaurko honetan. Estropada eremua hemen duzue, ongi ezaguna, kanpokaldean izango da, mugimendu pixka bat, balitzen inguruan eta, baina bestela portu handi honen barnean da, zati eder bat eta alde horretatik badakizue, gaur egurra, batioak eta indarra, eta burua temati, eta dana beharko da estropada hon bat egiteko. Atzokoarekin ez du ez inolako konparaketarik. Atzo Donostian beste erabateko estropada izan genuen, ea gaur gertatzen den hemen Zierben aldean. Gaztaiazpi jauna, egunon? Aizurire, Mikel. Ze moduz? Kategorian. Bueno, horrela etorri behar da lanera. Petronor bandera, 51. edizioa, bi jardunaldietara garai batean. Gogoan izango bai, hasi hemendik eta aruntza. Bai, jauna, bestelako itxura bazuen, paraje hau orduan bestera batekoa zen guztiz. Era bat aldatua dago. Hori da. Bueno, estropadak gaurko honetan esan dugu bereziak, ez du zerikusirik atzo kontxan izandako norgehiagokarekin, baina ikusgarria izan daiteke eta batipat indartsuek badute hemen abantaila hon bat. Naiz eta ikusten ez den olatu txiki eta mamitsu bat badagoen hemen. Aipatuko nuke eta lehenbiziko ohar edo advertentzia modu guztiz engainagarria dela gaurko giroa eta estropada eremua. Zergatik engainagarria? Eremu berez da oso lantzalaria, hemen entrenamentutan eta lantzaketartzea ona etortzen dira traineruak eta naiz eta oraintxe hemen iruditu olaturik ez dagoela, olatu luzeak eta benetako aberiak egiteko modukoak ikusiko ditugu gaur. Bestetik, sarrera librea izango berez errektangulo bat ez delako eremu hau eta GPS-a guztiz fidagarria eremu guztietan hemen zertxo bait erotu egiten da. Hori jarraitu beharrekoa eta kaldera nagusia ea bakarren batek, Mikel, laugarren jardunaldi hontan puska dezakeen, arraun lagunaken eta Ordeibairen tirania hau esango genuke, ezta? Ez dirudi estropada eremurik egokiena, tirania hori aldatzeko, ez? Ez zait iruditzen, Mikel, eta momentua ere, ikustik atzo esatea baterako, biek bestelako baldintzetan zer erakutsi zuten. Ederki, ea zer dioen Eritz Hernandezek, protagonistekin izan da bera, leheno hemen, kai aldean, aldarte honean, danak komentatzen, atzoko estropada, dagoen egoera, eta ea ba nolako bilduma prestatu digun. Egunon, Eritz, nahi duzunean aurrera. Egunon, bikote, egunen ETV-ko ikusentzule guztioi ere, aipatu duzue, atzo Donostian Gipuzkoan izan ginela haize, euri eta olatu tartean. Gaur hemen Bizkaira Zierbenara etorri gara eta momentuz behintzat hemen barruan, haizerik ez, olaturik ere ez, eta eguzki printza batzuk. Hori bai, hitz egin dugu arranlueriekin, patroiekin, eta aipatu digute, Ibonek aipatu duena, ez dadile hemen inor konfidatu kanpoan mugimendua dago eta beraz ikusiko dugu nola moldatzen diren eskifaiak. Ligei dagokionez, aipatu duzue, tirania aipatu duzue, nik aipatuko dizuet, gogoa badagoela tirania horriek behera botatzeko. Kosk egin nahi dute gainontzeko traineruek, baina momentuz aipatu duzuena, arraun lagunak Euskotren Ligan eta Urdaibai Euskolabel Ligan aurkaririk gabe ari dira, eta ikusiko dugu ea gaurkoan laugarrena lortzen duten edo aipatutako koskori egiten dien gainontzeko traineruek. Atzokoa alde batea ustea eta benetan aldeguna demostratzea. Oraindikan honena ere hor dago erakusteko, ez gea azpian gehatuko, nikoi badakit, eta hori, dena ematea. Bai, azkene, motivazio puntu hori emate izu ez, hain gertu ikustea, eta nik uste pixkat burue juntzitzaigula, eta hori gaur saiatuko geha hotz mantentzen, burue hotz, eta ikusiko dugu abertzeateatzen. Ibonek esan zuen, hori aurreneko kalea txarra zala, baina argi dago gure lana ez badugu egiten, azkenean hori, jipoi galanta jaso genuen, baina nik esaten dudan bezala, azkenean estropada bat izan zen, ahaztu behar dugu hori eta gaur beste erronka bat daukagu eta gaur hori txandaren bila irten bar gara. Bai, moralkire bai, punto bat gehiago lortu genuen, gaur berriro bigarren tandan eta gaurko beste estropa bat izangoa, zerotik hasi eta berriro borroka. Es un campo que, aunque dentro esté bueno, de puntas hacia afuera siempre se revuelve, hay muchas corrientes, hay una marea viva además, o sea que va a ser un campo difícil y a ver si lo podemos llevar en nuestro beneficio. Cosa que Bermeo pues eso, está un punto por encima de todos y no da opción, entonces hay que estar siempre ahí, el día que falle pues estar ahí para pillar. Oso adierazgarriak ikusentzuleok, etxeko patroietako batek, Borja Gomezek, esperientzik egin duenak, naiz eta gaur
dirudienez ordezkoen tostan geratuko den, eta Lazkan izango den batzui titularra etxeko estropadan, baina oso azalpen egokia estropada eremuari buruz eman dugu. Bai, alegia, esan dako, Mikel, engainagarria dela, alegia, hemendik ikusita, balio putzu ez dakit, baina baldintza oso onak, eta alaxe dira arraunerako, baina batez ere hankanpo aldean mugitu egiten da, eta barrurantz lehen aipatu duguna. Aberia egiteko olatu baju, baina luzea dagoela. Ibon, guazen datu teknikoekin, beti bezala, Euskalmet eta Aztiko teknikarien laguntzari esker, datu sorta estropada eremuari buruz. Lehenbizikoa, marea, horra. 12 eta 12 minutuan emango du buelta mareak, orduantxe izango da itxasbera, horrek esan nahi du. Euskotren Ligako bitxandak jokatuko direla, ura bera dela, baina indarra galtzen, ea marea aldaketarekin zer gertatzen den, giroa ipartu egingo da, aparteko indarri gabe, eta alde horretatik, baldintzarik kaskarrenak, hirugarren txandakoak izan ditzakete, eta izango dituzte, baina ez zait iruditzen gorabera handiak izango direnik. Koefizientea, 74koa. Bada zerbait. Bai. Teknikoki ez da marea bizia, 80 gora izaten baita, baina giro dezentea du. Eta hemen berriz? Ondoak. Hori da, batimetria, ondoa aipatu duzu, Miguel, Liga osoko ondoari dagokionez eremurik erregularrena. Oso berdina da, zentzu horretan nahikoa ondoa da, 17 metro. Hemen portuko lanak egiteko eta draga handiak egin izan dira, kanpoan 32 metro, baina oso erregularra. Eta, argi, hau datua da. Metro terdi, hankanpoan, batez besteko olatuarekin, bukaera arte mantenduko dena, iruditzen zait, olatu altueraz handia izatea gain, ezaugarriengatik asko lagunduko diela barru. Eta asko antzematen da, barruko aldetik kanpora dagoen koska hori. Bai. Lanerako. Zalantari gabe, olatu luzea eta mina egitekoa. Metro terdi ingurua, hortxe, kanpoan, eta altuera ia barruraino mantentzen da. Lehen aipatu ditugun lan horiengatik. Eta izea, goizean mendebaldetik, zegoen, orain dagoeneko ipar-ekialdeko ikutuarekin, eta ezaugarria hause du. Ipar-ekialdeko haize hau, iparra deitzen zaiona, ona, zuzen sartzen dela, eta horregatik ikusi izan ditugu hemen, haizea asko aldatzen denean, txanda batetik bestera, esate baterako, Ondarroa edo San Juan, lehenbiziko txandatik, Garaile, hori da. Bandera irabazten. Hori da. Eta zailtasuna izango dugu, noski orain, Atzokoarekin konparatuta, argi dago, zailtasun gutxiago du. Bai, bikoa, zailtasun ertainetik beherako. Ederki, hau esek datuak eta datu horien nolabait jarraipena, irudi hauen bidez, ezta? Dronearekin hartutako irudiak eta oso... Ondoko itxasua Borjak esan duena, Borja Gomez, begira horze koska datozen. Bai. Zelkapena, hemen ere koska handitzen ari da, Arraun Lagunakek 24 puntu, 3 garaipen jokatutako 3 haientzat izan dira. Tolosaldeak 20, Oriok 19, Donostiarrak 15, gero Hondarribiak 10, Kabok 9, eta bitoki arriskutsuenetan, playoffeko postuan Ibaika, eta azken tokian Tiranek 4 puntu ditu, egia da, atzo 2 bildu zituela, eta horrekin haien progresioa edo pixka bat baieztatu nahi dutela, psikologikoki horrek lagunduko ditu, eta hemen estropada eremua, kanpo kaldetik ikusita, eta herrian non dagoen, garaibateko zierbena txikiura. Non geratu den, Mikel? Eta begira, irudiaren ezkerraldean zuritasuna, ondoko itxasoak, dakarren zuritasuna, gatza alegia. Gogoratu, lehen kaletik hor duzue, goiko lehi bat beti bezala, gure informazioaren txokoa horixe bai duzue, lehen kaletik Hondarribia, 2. Ibaika, 3. Tiran eta 4. Kabo. Eta hemen aurkezpenen garaia eta Hondarribiaren eskifaia hortxe duzue, eta aipagarria Hondarribiaren hasiera hori, eta heldu diren berriak, adibidez ikusi dugu Egurrola elantxobekoa, Graziete iparraldekoa, eta ari direla, ari direla. Aldaketa gutxi egiten ari den taldea, azkeneko urteetan hoi bezala, Iker Cortez, eta hemen berriz, Mikel, Ibaika. Ibaika hor da prest. Mugimendu batzuk badira hemen. Haien zerrenda ikusi behar dugu orain, eta alde batetik atzo Alicante aldekoa barruan ziren, gaur ordea aldaketa. Hauek Galiziarra ditugu. Hori da, eta hemen Tiranen barka badira mugimenduak,
lau behintzat bai, kontranketik Atenea Fontenla eta Antia Piñeiro sartu dira, eta bosgarren tostan berriz, Karla Rosendo eta Teresa Carrera, eta beste 3 arraunlari gainera tosta aldatuta. Bueno, eta hemen Kabokoak eta Kabokoentzat atzoko eguna egokia izan zen, 6. postuan kokatu dira, arrisku lekuetatik gora eta pausu bat bada. Gainera, esan dezakegu plantilla zabaltxeagoa ere baduela, baina lan adala ez dala ordezkoen zerrendan bi bakarrik agertzen zaizkigu, eta hoiekin etorri da asteburuko lehiak egitera. Aldaketa hori esek eta biak espaldan egin ditu, Otero eta Jainez sartu dira. Eta Goiko Troneko irudiarekin zeinen garbi ikusi dugun, Miguel, hemen nola engainatzen duen enfilazioak. Oso garbi. Bueno, Laurak ederki kokatu dira epaileen agindutara. Bandera txuria goian, semaforoa orain gorri, bai berdea! Hasi da Jaun Andreok. Edinor, banderaren 4. edizioari dagokion lehenengo txanda. Niretzat gaur, egun garrantzitsua beti eta denentzat, baina Ibeikarentzat, Mikel, Atzo oso sentsazio... Oso urruti. Oso gazia utzi zuen. Begira, egiz ikusita ematen du Hondarribia pikimat atzeratuta dagoela, eta alderantziz GPS-aren datuak kontuan hartuta, Hondarribia eta Ibeika metrotxo batzuk aurretik. Hemen paearekin pasadera, Arraunlariek ere, orain iruditzen da Kabo aurretik dola, arraunlariek ere badakite zenbait garaitan bere burua aurretik edo atzetik ikusiagatik, erreferentzi jator bakarra, gaur, zera da, ziagoakoa, maniobraka. Sí, respira! Hiru respira! Hemen berdeak. Garmendia patroilanetan. Bueno, Hondarribiak tartea zabaldu du. Ia ontzi bat 3 aurkariei. Ez da txarra, minutu bateko lanarekin, Ibor. Ona ere. Equipo azul, 3 delante de todas. Orain, Kaboko Baborreko arraunlariei irudituko zaie nabarmen aurretik dabiltzala. Eta Hondarribiari, eta Hondarribiari, atzetik edo parean direla. Hori badu ere muon. Eta nik gonbitare egingo nuke, urtero egiten dioten, Borja Rodrigori. Ea hau zuzendu dezaketen, urte batetik, modua baldin badago, behintzat. Bueno, hemen Zirbenan jokatutako 8. bandera da, berez Edinor izenarekin, babeslean izenarekin, 4. baina orotara 7 jokatua dira jadanik, eta San Juanek 3 garaipen ditu, 2014, 2017 eta 2018an, hori jok beste 3, 2021, 2022 eta 2023an. Eta Donostiarrak 2020ko ere irabazitzen. Garbi, tú, dame sitio, tú, atentos solas ahora. Desde que hemos dicho, hay bolas. Quiero más garrote, quiero más veneno. Begira hor, Ibaikako, bosgarretostan doan arraunlariak, Usue Rodriguezek nola daraman, Miguel, arraunlaren kainaberan erlojua. Hori ere oso arraunlarien joera izaten da. Bai. Eta bukatzen delekuan, zera eramaten, erlojua. Tartea gora, 5 segundo eder, Hondarribiak. Eta Tiran eta Kaboren arteko lehiare hor dugu. Tiran egondo eusten dio, nolabait esateko, lehen estropada erdiari bai, eta bigarren luzearen zati bat ere, bai, gero erortzen da. Ados. Koruñan lehenbiziko egunan eurixi ikusi genuen, Hori, joera. Mira mende ikusita trenerua, gora bera nola egiten. Ez noski, atzo bezala, baina hau ez da, Ibaia ez da, ez da gutxiagorik. Babes askoko eremua izanagatik. Eta orain, hor, begira, Mikel, 4. bosgarren kalenduko hortxe, barra eskolera, harri gutxi hori libratu dute. Adierazgarria. Eta mugituagoak orain. Eta 5 metro falta dira, Ziaboga egin da gero beste 500. Zati hori ez da dira batean gainditzeko moduko. Bueno, 7 segundo, errenta handia hartu du Hondarribiak. Eta Hondarribia erregulartasun handiz ari da emakumeen ligaren edizio honetan. Eta ikusten da zailkapen erdirako ontzia dela eta hemen txandako beste
aurkariak baino pausu bat aurreti direla. Eta mailari eusteko inolako eragozpenik izango ez duen zer izango da. Hor Hondarribiarena, nolabait erronka, goikoak, alegia bigarren txandakoak, koska bat edo koska terdi gainetik, hala ematen du momentuz, eta bestetik ikusten da, hor mailari eusteko eragozpenik ez dutela izango, nolabait ere, nola motibatu, ezta? Nola tentsioari, kompetizioak ez katzen duen tentsio horri nola eutxi. Hori izango du nire ustez, erronka kuadrilean. Ze burruka dagoen hor, atzeko 3 ontzioien artean, eta ze ezberdina den, puntu bakarrarekin bueltatzea etxera, edo eta 3 biltzea, ez? Bai. Tiran gaur ere, aipatu duzuna, eusten, lehenbiziko luzean eta urleunetan. Aurrera pausu ikaragarria eman du kuadrilla honek joan zen denboralditik aurten gora. Joan zen urtean lehen luzetik asko galdutat, ziabogan ere bai, eta abar. Alderantziz orain lehian sartuta doaz eta horre pausu bat eman du David Zerobioren kuadrilla horrek. Eta beste horren beste, baina beste aldera esan dezakegu Ibaikaren inguruan. Atzo oso itxura pala eman zuen, gaur ere horra non dagoen, Biki Aliziarrekin bate batean. Kuadrilla ere negurako eta justuago, gero orain etorri dira, Alicante aldetik beste 4 arraunlari, baina joan zen urtetik 12 emakume galduta dau, Ibaika, fitxaketak bai, 8 gure kontuen arabera, baina ikaragarria da galdutakoa, 2 bandetan 3-4 emakume banda bakoitzean. Maier Perez, aurrekalari, nola engainatzen du. Ibaikari etorreko zaio. Hondarribiaren zat. 3 hortxe, ikarren gainean. Eta 3 pasa. 3 pasa. Bai. 10 segundutik gorako tartea dago. Tiran bigarren ateratzen. Bai, 5:49, Kabok 5:50 eta Ibaikak 5:51. Ea orain. Gogora dezagun, berriro ere, gaur, ontziek, sarrera, elmugara, bere kaletik egin behar dut. Oso garrantzitsua. Olimpiarrerako saio bat baliz bezala. Bai. Maierretekin. Diferentzia gora doa, eta atzeko burruka horretan orain Kabo ematen du. Kosta, Kabo, kosta. 36 paladan. Oso azalpen egokiak eman zizkigun atzo Natalia Tubio, Donostiko estropadaren ostean, eta esan behar da Tubio giadanik baduela Euskal Herriaren berri esperientzi ona eta klubari ere alde horretatik emango dio. Eta niri patroi bezala inoren inbidiarik gabeko. Duitzen zait, Etzaio egokitu nahi baldin badako imailako eskifairik orain di kuadrilari. Galizia aldetik Euskal Herria etorritako lehenengotakoa eta ausardia puntu hori ere izan duen patroia da, Natalia. Hemen Hondarribia. Estropada seriotasun handiz egiten. Martiarena eta Mendizabal, erritmoa markatuz. 35 paladan. Eta Kabok beste 2 aurkariei jadanik ontzitxo bat, Bigarren postuan kokatu da. Ibaika eta Tiraren arteko burruka orain ikusi egin beharko dugu. Begira, Ibaika kale bat estriborrera, Tiran kale bat estriborrera eta Kabo kale bat estriborrera. Eta ez ziabogatik zabalegi atera direla. Izango da zerbait, Mikel. Aizea espada korrontea eta korrontea espada olatuaren norabidea. Aizea ez dirudi, anemometroa markatzen duena 5-6 kilometro orduko, ikusten duguna ere balizetan eroriak daude bandera. Kanpo kaldeko balizetan ere ez du ematen asko jotzen duenik aizeak. Hondarribia progresiboki errenta handitzen, Denboraldiko abantailarik handia. Bai. 10 segundu ziren kanpoan, bigarrenari eta orain 16. Ibaika eta Tiraren arteko burruka oso latza, zelkapenean Ibaika playoffeko postuan da 7rekin, Tiranek 4. Eta esan dezagun bestetik, atzo
Astillerok, koska txiki bat jantziola Zumaiari, garaipena lortu zuen, eta Zumaiak 38 puntu ditu orain ete ligan, Astilleroko 36, bi horiek lirateke playofferako ontziak, gero 28rekin Zarautz, eta bat gutxiago 27 Kaikuk. Eta Galizian hori 6 estropada jokatuta. Bueno, 5, 6 gaur da Portugaleten. Eta gero bestetik Galizian bakarra jokatu eta txapelak irabazi. 7 puntu, Cesantesek 6, eta bi horiek lirateke playofferako postuetan daudenak. Rianxok 5 ditu eta Kaboren bigarren ontziak 4. Hau ere esan behar da, Kabok baduela goren mailan ontzi bat, eta beste bat ere bai, gero, arrobikoekin. Bine Garmendiak zer esan den, gozoatzen ari dela. Tiran geratu da, eta Ibaika hortxe atzetik aurrera Kabo harrapatuta. Ibaikaren zat gaur garrantzitsua da, Kaboren aurretik geratzea. Oso. Bi puntuko atzerapena bat du, zelkapenean. Garmendia, Patroiez elkapenean lehen tokian horregaitik Euskal Irrati Telebistaren baliotarekin doa. Ontzia nibelean. Katamaraneko gure lankide gere antzemango dute, Atzotik aurrera diferentzia. Bai, hoxe. Uretan lana. Horte, Mikel. Naia Grazie di Alba, horre estriborretik espaldan doana. Horten torretakoa. Uera pasa, oso txuku. Urrikara, arrobe elkartearen taldea. Ez da, hasi berria, gure datuen arabera, 32 urte ditu. Endaikako arrobikoa. Naia Grazie. Tiran erori da. Tiran, bai. Erori egin da gaur ere. Gaur ere. Eta Ibaikak Kaborekin hor ematen du azken txampan erabakiko dela lehia hori, baina beste Ibaika bat ari gara ikuste. Estriborrera jodu Miren Garmendiak eremuak usten dion, neurri guztian. Dena aprobetxatu nahian, erlojupeko lan ona burutzen orantxe bertan, Ama Guadalupekoa. Begira, Bai Hondarribia, 11-0 lau. 4 segundo ematen dizkio Ibaikari, olatuarekin, bai Ibaika aurretik. Bai, garbi. Bai. Ibaika bigarren. Bukaera txukune Bai, Ibaika. 11 eta 17. Kabo hirugarren, 11 eta 21. Eta horretxe bertan amaitu du Tiranek. Tiranen galera, 23 segundu, 11 minutu eta 28 segundu, Tirangoek markatutako denbora. Erreferentzia beraz, banderaren bila, horrezko txandako entzat, Hondarribiak markatutakoa da, 11 minutu eta 4 segundu. Orain, Merkatal aholkuak. Agurterri berriz, ikusentzule zareten guztioi, Zierbenan gara, Bizkaian, eta Edinor Bandera jokoan, Edinor Banderaren 4. edizioa, eta lehen txandan hause da zelkapenak eman diguna. Hondarribia garaia 11-0 bigarren Ibaika 13 segundu gehiago erabilita, Kabo 17 irugarren, 4. Tiran 23. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu Miren Garmendia, Ama Guadalupekoaren patroia, zorionak Miren. Mi esker. Bueno, konta iguzu hemen barruan ez dugu, nabaritzen nahasi dagoenikan, baina aipatu dazu kanpoan, badagoela ez dakit haizea den, korrontea den, zer dago hor kanpoan? Bai, hemen oso bare dago, baina gero espigoia pasata, eta bereala kriston korrintia sumatzea, eta olatuk ere nahiko altxadia. Atzokoakin konparatua ez da ezerrau, baina nabaitzea zehoze. Konta iguzu nola den hemen referentzien asuntua, hemen rektangulo normala ez da, estropada eremua, agian esaten dizute 3 segundu, baina biztak hori ez du esaten, nola kudeatzen da hori Miren? Bai, hauan ja, desentetan jokatu deulako estropada ere montan, baino nahiko nesgarria izatea zein nola, ez da on zuzen, naiz aurretik anjun, ematu bestiak aurretik handaudela, eta jakin imardezu hoi, bestela burua aldezu jan. Gaurko izango alda, horrezko txanda horretarako sartzeko pausutxo hori? Espero deu, itxoiten nahi gehiaguna, eta ber gaur dan. Zoriona Miren, eta ea gaur den eguna. Hoi da, mi esker.
Hor da, Hondarribiaren posa, txanda irabazi eta gero, eta epailen agindutara zintzo jadanik horrezko txandan arituko direnak. Lehen kaletik Arraunlagunak, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Orio, eta laugarrenetik Donostiarra. Gogoratu hauen artean, orain artean jokatutako 3 estropadak irabazita dugula, Arraunlagunak, eta hauxe da Etxabek gaurko egunerako hautatutako eskifaia. Bueno, aldaketa bakarra nire kontzutan, Naikari Azkue, ekarri du 3. tostara, eta Ania Perez sartu da. Atzo Naiera Martin aritu zen, 3. tosta istribo horretan. Aldaketa gutxi, ari egiten. Bai, Juan Marik bloke hori hortxe badu, ondo landua, eta gainera uste dut liga, ez dakit, favorituak sentitzen duen presio horrekin edo, lehen hautsi nahi duela, ez? Bai, eta bandera irabazi, eta gozatzen segi, eta tentsio hori eutxi. Bueno, hemen Tolosaldean bi aldaketan, Tolosaldea, bai. Bat patroia. Patroia, gaur Abundarain. Abundarain gaur Arraun Luzearekin, eta Maia lehenuko alde, Babor espaldan. Eta hemen Urdapileta hanketik gaur, Jotarren ontzian. Hori da, Urdapileta, eta... Eta berat, hori da, aldaketa, eta edituranga maztatostan, Eta estriborrean aldaketa texente begira. Andrea Ubina, ekarri du 5. Nahia Badiola gaur, 2. tostan, eta Alaine berezi hartua 4. Eta aurrekalari atzo Mirei Auran garitu zen, gaur Biki Piñeiro. Eta hemen Rufo Urtiz berearen taldea, eta, bueno, Maroño Galiziarra, aurten heldu berria, hor lanerako, eta behar bada, aipatzekoa Gaztelumendi, behar bada ez, kanpoan. Bai, atzo 4. tosta estriborrean aritu zen, gaur Anet Diaz, ekarri du 4. Oian Elabaien 5. sartuta, eta lehorrean geratu dena gaur, atzo 5. tosta Baborrean estropada jokatu zuen, Aizea Saez. Ze neurri hartu duen, Bilboko portu handiak, Ibon, honek ederki adirazten digu, ze mugimentua da moen, ze trafikoa. Harrigarria. Bai. Ez kontainer, eta ez ema Mira, hor ikusten dugun, zer hortan, bainera deituko diot, hor kontainerra nola ikusten ditugun, hor nola baite lehorra aldera dagoen putzu horretan, hori erabiltzen da, garai batean bintzat, traineruk probatzera etortzeko denborak hartzeko. Hor, urak nola baite zingira baten antza du, eta oso da fidagarria, aizerik ez bada. Legution egiten ziren leheno, estoiek ez da, eta orain ere tarteka bai, baina ua leku aizetsua hori. Bueno, oraindik ez daude Laura Prest, 2. kaletik arituko den Tolosaldea, orain txestatxe hartuta. Aizetsua, begira. Era bat jokatuta. Eskorik ez, baina banderak mugitzen hasi dira. Bai. Gogoratu erreferentzia, lehen txandako garailea jarritakoa, Hondarribiak 11-0 eta 14 Bueno, hortxe dira ba. Bai, semaforoak einukari oraindik. Gaur, Astudillo etxeko bandera nahi du. Esan da esan ari da. Urte hasi eskero. Bere buruari presioa sartzen. Bandera txuria gora. Semaforoa keinukari gorri. Bai, berdea! Balekoa. Ea ba. Batzutan presio gehiago izatean ez da ona, Zerbio burua estutu eta... Donostiarra oso bizi, Bai. Begira, nola maten duen hemen Donostiarra aurreti dela. GPS-a dagoeneko hasi da, Arraunlagunaken aldeko erreferentzia. Segundutxo bat, bai. Tolosaldea ikusita, Miguel. Atzo, ez dakit, eskuan esan, baina hurbil izan zuten bandera, une batean. Zailen egin zuten. Bai. Zailen egin zuten, 2. luzean ziaboga uste. Gainera etorri, eta gero zailen irabaztea baita, Ibon. Bai. Zailena Tolosaldeak eta bai Arraunlagunak ere. Alegia, beltzenen, ilunenen jarri zen egoera, orduan txerakutxe. Eutxi, eta hemen gaude, eta segi. Nago guzti gukaiton. Bai. Bueno, 2. gare, alaxe daba. 2. 3 ontzi ditugu, Tolosaldea, Orio eta Donostiarra. Orio atzo, nire juzkurako asmatu ezinik erritmoarekin eta bar. Gero, luzerik azkarren aperak egin zuen, baina 2. luzerditik aurrera. Duarte kosta egin zaio. Eta iruditzen zait, denboraldi hasiera honetan, denon ahotan dabilena da. Bueno, Donostiarra denok espero genuela, goraxeago ibiltzen. Iruditzen zait baita beraiek. Bai.
Baina azken koska hori da, gehien kostatzen dena, ez da Ibo? Hori da. Hori esan duzu, beti kirolari bizitza egin duzuenok, eta Baldakizu, azkenengo hori. aurrena zein eitu nion. Iñaki Perurenari. Ara. Bueno, 200etik 300 eta kiloak 10naka eta 20naka bai. Baina 300etik gora, azkeneko kilo kakotxate, zikin hori ikeragarri. Etzela kilo bat bakarrik. Diferentzia gora, 3-4 segundo. GPS-ak izango du agian momenturen batean segundu bat edo biko gora bera, baina laukoa ez. Txandan ongi funtzionatu da. Arraun Lagunakek orain arteko estropadak danak irabazi bai, baina bideratu denak lehenengo luzean. Den. Beno, Donostiarra usten orain, Tolosaldea eta Orioren tiradizoari. Miren Garmendiak nahikoa esan digu, Horre, barra, rigurtzea libratuta. Bere ala. Bai, mugimendu handia hasten dela. Azken 500 metroietan, balizara bidean. 4 segundoko errentarekin, hasiko da hor Arraun Lagunak. Aparteko eragozpenik gabeko ziagoa, kanpoko hori. Eta gaur, kale aldaketa oso gutxi ikusiko ditugu. Oso gutxi ere. Noski, gero zeure kaletik amaitu behar horrek, patroiak metro batzutan edo olatu batzuk utzeko edo igual aldatuko du norabide hori, baina kanpora ere, ez da atzo Donostian bezala korrontea kanal bat hartzen du, errepunpakune nabarmenak atzo, hemen alde horretatik, ondoa ere ikusi dugu batimetrian, oso da erregularra. Arraun badoa gaur ere. Bai. 3. minututan eta Orio eta Tolosaldea orain, Donostiarra begira, orain dela gutxi azkena zen eta orain 2. Begira, hor ikusi dugu, Labi Palada, Alejandra Ríos, libratu ezinik Palada. Margena badute, baina beno. Marlarrea ere, Txabe, 5. tostan. Hau, Maria de Frutos, hor aldaketa 4. Eider Pero, Lucia Canal, eta Xuba Neugibarra. Eta patroia, bere herrian. Andrea Astudillo. Donostiarra, 4 segundura urbildu da une bat. Tolosa pixkat atzeratuta. Banderak mugitzen hasi dira, Bai. Kanpoko alderdi horretan. Agintari eta arduradunen ontzian, garbi ikusi dugu movimentu hori badagoela. Ura aldatzen ari den seinale, 12 eta 12an, iragarria, itxasbehera, baina hasi da mugitzen. Lanean demen denak. Patxi frantzesen taldea hemen. Ultamasi Palada, Orio. Bueno, 1 metro pasatxo. Donostiarra 2. lekuan, Orain arteko mailarik onenean. Bai. Eba, ziagoga bakarra, eta ondo egin beharrekoa, banderaren eia horretan. Bitraineruko errentarekin, hasiko da. Belarti eta pronto. Laguna. Bukeran pasatxo. Bai. Korrontearen ari izango. 5 eta 28. Donostiarra ere bai. Orio. Itxixiagoa. Bai. Hortan onena nire ustez. Oriorena. 5 eta 28. Arraun Lagunakek, Donostiarrari 5 eta 33 hartu diote, Oriori 5 eta 35, Tolosaldeari 5 eta 37, Erne, Tolosaldea eta Hondarribiren artean, lehen txandako garailaren artean, 2 segundu bakarrik. Maniobra ostean, pausutxoa Oriok. Ziabogan asmatu du, Ziaboga oso ona. Bai derretxaniz eta bere mairukoak. Bere portula rumea. Bueno, segundu bat gehiago, Arraunek Donostiarrari eta Oriori. Tolosaldea 9 atzerapenarekin du. Ziabogan batek, Reniru erdi bat atzetik joan eta aipatu genuen pasaden astean, horrek
posa handia ematen du. Hor Donostiarrak olatua. Hori olatua da, Hori olatua da. Hori ere, begira. Bai, begira. Bai. Aurreko brankalde hori, garbi, orain zuloa. Zazpi segundu, bi traineruko errenta, darama Arraun Lagunakek, eta beste hirurak segundu terdiko tartean dira. Olatuak eraman du Orio, pixka bat aurrera, baina Tolosa ere atzo txukun ibili zen, poparian, ea. Oso olatu desberdina, olatu luzea, horrela xe definituko nuke. Aurretik Garbi, Arraun Lagunak. Bederatzi metro hala ere, baina begira ikuspegi honetatik, nola antzematen den Arraun Lagunakekoen ontzi horrek Lugainere traineruak duen abantai. Oriok orain, bigarren tokia hartu du. Eta hemen da Arraun. Bat, erritmoa, bi eta iru. Goita mazazpi pala da. Referentziazko nolabait ritmo goita mazei, izaten da. Bigarren posturako dago hemen Burruka. Ikusentzuleok, Orio eta Donostiarra, Tolosaldeari hor bertan da. Eta orain Arraun, diferentziak edo, zabaldu ezinik edo bere horretan. Bai, daude. Segundu bat edo bi, irabazitakoak oie dira. Orio bere kalearen. Tolosaldea atzearago ibili da, Bai, baina baborrera bezala jodu, Tolosaldeak. Arraun Lagunak estropadaren buruan, 6 metro luze oraindik. Bigarren posturako gerra ikeragarria dago, Hori da, zailkapen nagusian, Tolosaldeak 20 puntu ditu eta Oriok 19, hirugarrena da momentu honetan kuadrilla Oria. Beno, eskuan daukate hauek. Urteko laugarrena, ligako laugarrena. Txalupa txiki politare bai hor. Bai, ezai asko doa zen. Bidea luzea egiteko pre. Hori izango da, zera? Galaterra da doan Ferria. Ferria. 10 segundora lehen aldiz, Arraun Lagunak errenta. Olatu hartuta. Deno baborrak aipatu ditugu. Goenagata nahikari hauzkoe. Hirugarren tostan. Zan daiteke, kanpokaldetik barrura etorri direnean, portu handi honetako babesera, orduan Arraun Lagunakek beste pausutxo bat, segundu pare bat gehiago, hor atera dituela. Ados, ritmoa, bi eta iru, 37 pala aterdi. Iru traineruko errenta, posik izango da jadanik, Garaile sentituko da, Andrea Astudillo, lehen garaipena nahi du hemen bere jaioterrian. Eman eta eman. Tolosaldea eta Orio duaz, Orio horretxe bertan, GPS-aren arabera aurretik, baina... Bueno, Burruka dago bigarren posturako. Eta Donostiarrak olatu hartu du, orain uste dut, amundarainez zuzendu beharra daukala norabidea pixka bat, Estriborrera joko du, ea nola eragiten dion horrek Tolosaldeari. Harrigarria da, geure begiekin ikusita, orentxe bertan esango nuke ni behintzat, Tolosaldea bai. Baina, zailkapenak orentxe horrekatu ditu. Arraun Laguna dator Garaile, bere lehen kale horretatik. Laugarren jardunaldia urtengo Eusko Trenligan eta garaipena nahi du. Arraun Lagunakek liderrak. Atzean ez da Romik, Ez. Romik ez denez. Arraun Lagunak nagusi. Andrea Astudilloren garaipena bere jaioterrian, bai! Gora, bigarren posturako Tolosa, bigarren Tolosa, Orio hirugarren, eta Donostiarra laugarren. Eta Donostiarrak hobetu egin du Hondarribiaren denbora. Garaile beraz, Arraun Lagunak 10 eta 52, begira bere hankekoak patroia zoriontzen, garaipen ederra, garbia. Azkenean, diferentzia 7 segundo eskasekoa izan da, 6 eta 81, Arraun Lagunakek 10 eta 51, Tolosaldeak 10 eta 58, eunenekoak Laister zuzenduko dituzte, ez ditugu emango, badespadan oraingoz, Hori hirugarren 10 eta 51, eta laugarren Donostiarra 10 eta 51.
Gero, lehen txandako azkarren Hondarribia, 5. 6. Ibaika, 7. Kabo, 8. Tiran. Hori irifarrea, Ibon. Orain arteko abantailerik txikinak liga osoan, eta iruditzen horregatik kezkatzeko moduko arrazoiak dituen. Etxabek eta kuadrilla honek. 10, 51 eta 82. Hau da, Arraun Lagunakek erabilitako denbora eta markatu duen kronoa hemen garaipena lortzeko eta bueno, orain artean klubaren bulegoetan, Lugainenen, ez zuten bandera hau, eta hemendik aurrera hortxe daba. Ari dira, sorta derra osatzen. Bai, horixe. Bueno, eguneko izen propio nabarmen bat, hauxe, Astudi Lorena. Arraun Lagunak, nagusi, begira, kantari. Horrek erakusten du ze aldartea dagoen horre. Bai. Gazte hauen artean. Zenbat arraunari, Mikel, saiatu urteak pasa, estropada honak egin, marka honak egin, bai, bere errendimendua maila pertsonal eta kolektiboan hobetu, ezin banderarik irabazi. Eta halako batean, holako kuadrilla batean, suertatu, lan egin, irabazi. Hori da. Eta buena historiko da, dagoeneko. Lankideok. Bai, Eritz, aurrera. Alaxea, gurekin baitugu protagonistako bar, gaurkoan Mar Larrea, Mar Zorionak. Eskerrik asko. Neka eginda zaudela diozu, atzogarekin konparatuta gaurkoa desberdina, baina gaur ere eman beharra zegoen. Bai, atzo, itxasoko estropari izan, baina oso fiziko izan zangutzeko horloko kaletik ondo burrukatu genuen. Eta gaur bain kigun esala erreki bezala pixkat eta hortxe, motorratea dugu eta aurrera. Bai, eta gainera ikusi dugu aurten motorra ateratzen duzuenean ez daukazuela aurkaririk. Lehenengo luzean dagoeneko abantaila hartzen duzuen, nola gestionatzen da hori, hain, ez dakit nola esan, hain nagusi izatea nola gestionatzen da? Bueno, nitzako klabire lehenengoko largundana emoti, urteten ga kutsillo hauan sartut eta horretxeaz, eta ja behin pixkatataten dagoen inatzen dugu, bale. Oantxe ja disfruta ginke, oantxe azire gaure momentu, eta segi, eta irabazi arte. Gainera gaur, ikusi zaitut, ospatzen zure patroiari bere txeko ikurrin jau eman nahi zio zuen talde guztiak, lortu duzu azkenean, zer da zuretzako, ze azkenean badakit, Andrea Lagun ere baduzula. Bai, hau oso estrobara beti, txartu urten da, horrek urtin segundo bat atxibaldu gendun, eta urten por fin ja tokara geurixati, eta kriston posiga. Gutzako banderantzako etxeko estrobarire, gutzako horren beste, baina etxeko maure sentitun dugu, así que dobleti enio posposibuz. Mar, azken bat, iaz esan genezake dena irabazi zenutela, aurten helburua zer da, dena irabaztea, dena? Bueno, gure helburu principala de disfrutati, eta estroparero aldoguena eta hobetuen etxea, eta emaitzak ondorteten bari zuai. Baina, ikusi ja bi doblete, isaleike igual gure helburutako bat isati pleno bat etxi, baina, jarratxo mirau lanin, bestik behor txatzin daz, osea, ezin gaike despista eta lanin jarratxo mirau. Lanean jarraitu, baina momentuz disfrutatu, zorionak. Eskerrik asko. Ondarrutarra posposik, Donostiako traineruan hor lanean, eta patroien zelkapenean gaur, Maialen Amondarain 8 puntu bildu ditu, Etxanitzek Oriotaren txopatik 7, eta Natalia Tubiok 6. Eta aipa dezagun, zelkapen nagusian, Natalia Tubio Kaboko patroia dela liderra 22 punturekin, Euskal Irrati Telebistaren elastikoarekin hortxe, eta benetan berarentzat pertsonalki eta Galiziako arrauketarentzat oso elastiko baliotsua dudarik gabe. Talenera aipatu dugu, Tubioren doaia zein den. Baina gaur ere esango dut, nik puntuak emateko irizpideari ematen diodan sinisgarritasuna da, Mikel, 0. Gogorra izango naiz? Baina begira, Andrea Astudilok. Etorriko da, garai ez dut aztero kontu berrekin honek, baina era hainda begibistak. Mesua garbia da. Hainda begibistak. Bai, alaxe da. Da nahiago nuke, horrela ez jardun, benetan, baina. Bueno, Igor Jainaga jaunaren eskutik jaso du Mailota Tubiok, Euskal Irrati Telebistako esplotazio eta ingenieritza zuzendaria bera, eta orantxe
posposik Arraun Lagunakeko protagonistak hurbildu eta badoaz, ikusten dut, keinuak egiten, hor posik. Begira ze txantxagiroa dagoen, Arraun Lagunakekoen artean. Rios eta Etxabe. Orain Aina Perez eta Mar falta da. Arlarrea. Belarti eta aurrean. Hau da zelkapena. 10 segundo azpitik, Bai. Bigarren txandako laguntziak. Bai, eta gero ikusten da, lehenengo Ziaboga garaian, Tolosaldea eta Hondarribiaren artean 2 segundo bakarrik genituen, laugarren postutik 5. gora, eta gero amaieran 12 pasa, Hor zuloa dago. Bai, hemen zelkapena, eta 12 puntu Arraun Lagunakek eta jokatutako 4 estropadak irabazita ditu. Tolosaldeak 27, meritu handiko lan egiten baita ere. Ramon Erostarbe eta bere eskifaia. 3. Orio, 25ekin. 4. Donostiarra, 20 puntu. Koska gero eta Hondarribia da. Bigarren laukote horretan indartsuena, zalantzarik gabe. Eta gero burruka dago, eta bueno, atzo egun beltza izan zuten Errenteriarrek eta gaur alderantziz, 6. izan dira, eta horrek lagunduko ditu, hurreko asteari begira lanean jarraitzeko. Eutsi dio, Ibaikak, baina ikusi da, gaur, batez ere Kaboren aurretik, arrokeria handigirik ez duela, Ibaikak. Badoaz, bandera astintzera. Bai, besoa goian eta keinuak eta hortxe da, Etxabe eta ordezko arraularia bat behintzat bai, eta laguntzailea ere bai, eta hau badoaz. Bai, gaur ordezko entostan, Mikel, Beatriz Piñeiro, Naiara Martin, atzo jokatu zuena 3. tostan, Irene Iguain, Amaia Eguren, eta Ane Bilagartzia. Bai, gehiena lehorrean geratu dira, hor uretan Etxaberen parean bat ikusten dut. Eta ze egun berezi hau, ze irifarrea, Andrea Astudillorentzat. Zoriona, bejon deiola, osa dezala. Patroi bizi-bizia. Bai. Sufritu ere ingo du, seguru. Eta arantza atera du. Nik bandera jasoko du orain. Bai, bat baino gehiago ikusten dizkiot. Bat duen komunikatzeko gaitasuna eta lider izaera hori. Eta bestea, ez dauzkata azteko, Miguel, Donostian eta Castron egindako bere kalearen defentsak. Uste dut, Kontxako bandera bat, horrela irabazi zuela, eta patroia handia, zalantzari. Egin horreko arduraduna den Zuazola jaunak, eta aldamenean Zierbenako alkatea duelarik ere, Mendikote jauna, jasoko du saria Andrea Astudillo. Sosak ere bai. Bai, hori. Hori banatu inber da, Zorroa betetzen. Gaurko egunez elastikoa eta gordeko ditu, eta txapela ere bai, baina beste atenen artean horrena kobratu egin behar da. Bai. Alde honetan zuzen ibiliko dira, alde hortatik. Bai, hemen Zierbenan gaxi baldin badabiltza, Arraunak kezkatzeko santu eta sintomak ematen ditu, hori oso larria litzateke. Hor da, bandera astitzen, Andrea Astudillo, zorionak Andrea, gozatu. Bandera taldekidentzat, eta bere irifarrea arraunzale guztientzat. Bado hauntzira. Alejandra Riosek, bandera orain. Galiziarrek nola ospatu badute beste goze bat esango genuke, bai. Diferentea gara. Bai. Gurean garai batean hori ere serio egin bertzen. Arrauna dotore altzata. Gora Arraunak! Zorionak Zierbenari. Denbora baldin badugu, azken alegin hori ere eskainiko dizuegu, eta bere alagoaz iragarkietara jaun Andreok, jarraian Petronor bandera izango da jokoan hemen. Zierbenan, Petronor banderaren 51. edizioa.